Ongi etorriak Lizardi Institutura. Kalitatezko hezkuntza eskaintzen duen ikastetxe publikoa da Lizardi Institutua. Urte asko daramagu aintzindari izaten, eta horretan jarraitzen dugu. Hori dela eta hezkuntza sailak guregan jarri du konfiantza, iraganean eta egun berrikuntza eta digitalizazio ibilbideak batera egin ditzagun, baita hemendik aurrera ere. Euskal Eskola publikoa gara. Emaitza akademikoak bermatzea zarago, gure helburua ikasleak erdigunean kokatzen dituen egungo errealitateari egokitutako hezkuntza proiektua bermatzea da. Eskaintza zabal eta dinamiko batekin, bakoitzaren beharretara moldatuz, hurbiltasunean eta ikasle bakoitzaren ezagutzan eta gaitasunetan oinarrituta, euren konpetentziak lantzeko, baloreetan hezteko eta egun ditugun erronkak eta helburuak erdiesteko, baliabide ugariak eta onenak eskaintzen ditugu. Ikasleen ibilbidea eta garapena da gure lehen erronka, eta etorkizuneko bilakaerari begira, orientazioa bide lagun dugu. Hamarkadatik gora doan auspoa proiektuak indartsu jarraitzen du. Orain, edatze izenpean. Eskola ordutegitik kanpo aniztasunari eta norbanakoari erantzuteko ikastetxeak eskaintzen duen baliabide garrantzitsuenetako bat da edatze proiektua. Horren baitan txertatu ditugu bide lagun bezalako ekintzak, zailtasunak dituzten ikaslei laguntzeko edota hainbat tailer ikasgaiak indartzeko helburuarekin. Euskara, gaztelania, irakurmenaren ulermena, matematika eta abar. Ikasgaiak indartzeko tailerrez gain, aukera zabala dugu edatze proiektuko tailerretan. Esate baterako, etxeko lanak egiteko laguntza ere eskaintzen diegu ikasleei egunero liburutegian. Horrez gain, edatzeren baitan ikasketa eta konpetentzien garapenean sendotzeko aukera eskaintzen dugu. Hala nola frantseseko edo ingeleseko ahozkotasuna hobetzeko tailerrak, alemana, edota atzerriko hizkuntzetan naiz euskaran ziurtagiria erdiesteko bidea egitea ikastetxean bertan. Are gehiago, zaletasunak garatzeko tailerrak ere badira gure eskaintzan, antzerkia, defentsa pertsonala, izarbila musikalak prestatzeko tailerra, yoga eta erlaxazioa, joskintza, eskalada eta mendi orientazioa, bizikleta tailerra, sukaldaritza eta gozogintza, ikastetxeko astekaria den lizardikaria aurrera eramateko tailerra edo podcastak, erreportajeak eta kromagunean sortu eta garatzekoak, bai, hauek guztiak eta beste asko dituzu aukeran. Azkenik ez dezagun ahaztu edatze plus aukera ere badugula DBH-en eta batxilergoan. Aukera honen bitartez edozein ikaslek laguntza behar izanez gero, irakasleekin hitzordua hartu eta behar duen laguntza jasotzeko aukera du. Ezagutu dezagun orain gure institutua barrutik. Izan ere, hezkuntza zerbitzua pertsonekin, baliabideekin eta instalazioetan gauzatzen dugu. Beraz, gure instalazioak bisitatzera gonbidatu nahi zaitugu. Beko solairuan gaude. Harreraz, administrazioaz, orientazioaz eta zuzendaritza bulegoaz gain, solairu honetan bi gune garrantzitsu topatuko ditugu. Batetik, kurrikulum berriaren ezarpenarekin batera eraiki dugun ikaslab gela. Lizardin bi ikaslab gela ditugu. Bat Gurmendi kaleko eraikinean, DBH bat 2 eta 3 mailako ikasleentzat, eta bestea Araba kaleko eraikinean, DBH 4 mailako eta batxilergoko ikasleentzat. Gela hauetan, disiplina arteko proiektuak garatu, eremukako lana sustatu, sormena bultzatu, edota pentsamentu konputazionala naiz programazioa lantzeko aukera ematen duen, gela atsegin, berritzaile eta aproposa aurkituko dugu. Europako FCL Future Classroom Lab ereduan oinarrituta, eta Orokieta herri eskolaren sormen ikaslabaren jarraipena. Puntako teknologia zornitua, 3D betaurrekoak, kroma alderdia, irratia, megafonia, ordenagailuak, pentsamendu konputazionala garatzeko jokoak, edo robotika eta programazioan sakontzeko baliabideak besteak beste.
Horretaz gain, kristalezko horma guztietan margotzeko, idazteko edo eskemak egiteko aukera izango dute ikasleek. Eta gunez gune mugituko dira ikertzera, pentsatzera, informazioa trukatu eta lana garatzera, elkarrera egitera, sortzera eta aurkeztera, bideratutako ikasegoerak jarraituz eta ezarritako erronkei erantzunez. Bestetik, solairu honetan ere jangela topa dezakegu. Edatze proiektuko ekintzetan parte hartzen duten ikasleentzat eskaintzen den zerbitzu bat da jangela. Goazen orain lehen solairura. Hemen espazioa aipagarrienetako bat teknologia tailerra da. Gela honetan, teknologia eta robotikarekin jolasean hautazko ikasgaiak eskaintzen dira. Laborategi bat ere badugu solairu honetan. Hautazkoa den zientzia tailerra eta bigarren mailako fisika eta kimikako klase praktikoak burutzen dira bertan. Beste gune aipagarria liburutegia da. Atseden aldietan zabalik egoten dena. Eta bertan, irakasle baten zaintzapean, ikasleek irakurtzeko, lanak eta azterketak prestatzeko edota etxeko lanak egiteko aukera dute. Arratsaldetan, edatze proiektuko ekintzak burutzeko ere erabiltzen da. Erabilera anitzeko espazioa da liburutegia. Hitzaldiak, ipuin kontaketak, formakuntza saioak edo emanaldi bereziak egiten dira bertan. Bigarren solairuan, plastika eta eskulangintza gela ikusiko ditugu. Espazio honetan, euren sormena lantzeko tresna eta baliabide guztiak izango dituzte eskura. Hautazko artisautza ikasgaia aukeratzen duten ikasleek eta edatze proiektuko pintura tailerra eta begiratuz marraztu ekintzetako erabiltzaileek. Solairu honetan ere, zik gelak kokatzen dira. Zereginetako ikasleen gelak dira hauek, eta ezgaitasuna duten 16 urtetik gorako ikasleak prestatzen dira hauetan. Gune hauetan bizitzarako eta lan mundurako prestatzen ditugu ikasleak, ahalik eta autonomia handienarekin atera daitezen lizarditik. Zik gelatan egiten den lana proiektuetan oinarritzen da. Adibidez, abia puntua menu bat osatzea baldin bada, elikagaien ekoizpena eta prezioak lantzen dituzte. Eta menu horren idatzizko zein ahozko adierazpena lantzen dute. Beste gela honetan, etxean autonomiaz jokatzeko behar dituzten estrategiak garatzen dituzte. Eta orain bai, 3. solairua ezagutuko dugu. Hauxe da DBH-ko lehen mailako ikasleen espazio nagusia. Bertan igarotzen baitute denbora gehien. Eraikineko zati berriena da hau. Eta bertan dauden 6 ikasgelak ikasleek behar dituzten baliabide guztiekin hornituta daude. Arbel digitalaz gain, ikasle bakoitzak bere ordenagailua eta bere liburuak ditu bertan. Lehen egunetik egokitzen zaizkionak eta lizardin jarraitzen duen bitartean eta mailari egokituta mantenduko dituenak. Ikasgelaz aparte beste gela batzuk ere baditugu solairu honetan. Laborategi honetan esate baterako, biologia eta geologiako ikasleek ikasgelan jasotako ezagutzak praktikan jartzeko aukera dute. Teknologia gela honek robotika lantzeko aukera ematen du. Eta arratsaldetan edatze proiektuko erabiltzaileak ere bertan aritzen dira tailer interesgarria garatzen. Hau, musika gela da. Eta musika irakasgaia ez ezik, edatzeko antzerkia ere bertan gauzatzen da. Atsedenerako espazioak ere badira solairu honetan. Nagusiena ping-pong gela da. Ikasleek modu antolatuan eta txandaka erabiltzen dute espazio hau atsedenaldietan, eta beti zaintzako irakasle bat egoten da bertan. Heziketa eta ariketa fisikoak, gorputza lantzeak eta zaintzeak ere badute bere tokia gurean. Horretarako, gimnasio eder bat dute gure ikasleek lizardin. Gune handi honetan heziketa fisikoa lantzen dute ikasle guztiek. Ongizate fisiko eta emozionala hautazkoa ere bertan lantzen dute. Eta edatze proiektuaren baitan eskaintzen den eskalada eta mendi orientazioa ekintza ere bertan gauzatzen da.
Lizardiko ikasle guztiak eskaladan trebatzen dira heziketa fisikoa programazioaren barnean, baina hortik harago, zaletasuna duenak edatze proiektuan du gehiago garatzeko eta gozatzeko aukera. Eskolako patioa topagune, jolasgune eta elkarrizketarako eta atsedena hartzeko gunea da. Bi eraikinetan dugu patio bana. Bizimodu osasuntsua eskolatik kanpo ere bultzatu nahi dugu. Eta gure ikasleak Lizardira bizikletaz etortzera animatzen ditugu beti. Horretarako aparkalekuak eskainiz. Amaitu aurretik azpimarratu nahiko genuke gure ikasleak modu ordenatuan sartzen eta irteten direla eskolara. Maila bakoitzak bere sarrera eta irteera ditu. Eta zaintzako irakasleek ikasleak toki batetik bestera modu egokian mugitzen direla bermatzen dute. Orain, hobet ezagutzen gaituzu, eta guk Lizardi Institutuaren parte izatera gonbidatu nahi zaitugu zu. Ni Lizardi naiz. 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 Eta zu?